Kaixo, Aitor Mata naiz, Arruako laugarren txirrindulari lasterketako arduraduna. Horratian, maiatzak bost, arratzaldeko lauterditan hemendik abiatuko da lasterketa. Korridua izango da, iruzakila buelta deitzen diguna, hemendikan iretatik goekitea Zumaia barne, eta arruatik pasako dira, 3 aldiz, eta 3. Poligona sartu berrian, presaldetikan Arrua gora hilo, eta poligona bukatuko da. 51 kilometro ingo dituen putin eskatzen. Joan da arratzaldian, lauterditatik 6 bitartian, karretera zenbait unetan, moztuta ongo da, ordu laurden edo 20 minutuz asko jota. Eskerrak eman nahi dizkio baita ere, antolakuntza bezala, Zestuko udalari, Zumaiko txirrindulari elkarteari eta babesle guzti hori. Baita ere, laguntzarea etortzen diran biribelguneeta eta kruzetako laguntzaileei. Lehen urteko partaidetza oso polita eta mutil neska asko torrezian, eta aurten ere espero dugu lehen urtekoa bezain ona izatea. Deituko nizuete jendiari etortzea ikustea karrera eta jaiietan eskain.